Kaixo eta ongi etorriak gaurko saiora. Gaur platoan izango ditugu alde batetatik Olatz Rojo, zeharkako txirula irakaslea dena, larunbat honetan Iruñean ibiliko baitira Gabon kantak jotzen. Eta horretaz gain, Maria Beloki etorriko da, Aralar Nafarroako ludopaten elkarteko psikologoa. Besterik gabe, orain has gaitezen beste edukiekin. Gaurko komunikabidetako azalak aztertuko ditugu orain. Diario de Notiziasekoarekin hasiko gara. Titular nagusiak Pedro Sánchez hirugarrenez gobernuko lehendakari izateko hautagai izendatu dutela dio. Argazkian, aldiz, Osasunak mendeurrenerako logoa aurkeztu duela azpimarratzen du Notiziasek. Horretaz gain, azalaren eskuineko atalean beste albiste batzuei eskaintzen die tartea. Europako Kontseilua zonalde misto eta ez euskaldunean euskara gehiago sustatzearen alde agertu dela jasotzen du adibidez. Baita, Osasun Ikerketako Institutuan ia 1.100 ikerlari dabiltzala. Bestalde, birala bilakatutako mezu batek leuzemia duen haur batentzat odol emailean dana biltzea lortu duela ere irakur dezakegu. Gainera, Volkswagenek 5 eguneko greba deitu duela ere esaten da portada honetan, bajak mutuetara desbideratzeagatik. Bukatzeko, Imarko Aingo instalazioak egunean 240 toneladaren isurketa ekidingo duela aipatzen du Notiziasek gaurko azalean. Diario de Navarrako azalarekin jarraituko dugu orain. Titularrak medikuen errelebo generazional faltagatik Nafarroan dagoen kezka aipatzen du. Argazkian, erregeak Sánchezi inbestidura enkargatu diola esaten da. Horretaz gain, azalaren eskuinaldean, Landabeneko Volkswageneko plantan 5 eguneko greba konbokatu dutela irakur dezakegu. Baita, 2. urtez Nafarroan heriotza kopuruak jaiotzen kopurua gainditu duela. Bestalde, erorien lehiaketako epaitza baliogabetua geratu dela ere azaleratzen du Diario de Navarrak. Azalaren goikaldean bestetik, uraren bidaiaz aritzen da, komunetik errekara doala esanez. Eguraldiari ere tarte bat eskaintzen zaio azal honetan. Nafarroan haize eta euri denboralea dugula esanez. Bukatzeko, kirolari dagokionez, Osasunak mendeurreneko logoa harro erakutsi duela jasotzen du egunkari honek. Gara egunkariarekin goaz. Albiste nagusiak EAJ, PSE eta Elkarrekin Podemosek estatus proposamen bat zehaztu eta eztabaidatzea ekidin dutela dio. Argazkian, Bretainia handiak bere etorkizuna jokoan duela gogorarazten da. Horretaz gain, Macronen erreforma patronalak soilik txalotu duela dio Garak azalean, eta Sánchezek bere 3. inbestidura jasango duela. Kataluniari dagokionez, espetxeratzeak eta 2 urte geroago, prozeseko presoak 2. graduan sailkatzen dituztela dio komunikabide honen azalak. Bukatzeko, Estatu Batuetan epaiketa politikoak momentuz ez duela indartsu dabilen Trumpen inolako eraginik sortzen esaten du Garak. Berriako azala ikus dezagun. Titular nagusiak, kartzelak Kataluniako buruzagi presoei 2. gradua ematearen alde daudela dio. Argazkiak bestalde, Boiganbileko independentziarako bidea dakar azalera. Horretaz gain, Europak 2050erako berotegi gasak neutralizatzeko plan bat aurkeztu duela ere jasotzen du azal honek. Portadaren eskuineko atalean aldiz, beste zenbait albiste aurki ditzakegu. Lehenengoak, Europak Nafarroari euskara ofiziala ez den eremuetan, ere euskara sustatzeko eskatu diola dio. 2. albisteak, Parisek pentsioen erreformari ukitua egin diola dio, eta 1975 aurretik jaiotakoak kanpoan utzi dituela. Horretaz gain, Gipuzkoako zaharetxeetan hilabeteko greba bat hasi dutela ere esaten du Berriak bere azalean. Orain arte beste 150 egun egin eta gero. Gainera, Kongresuaren hasieran, arlo askotako eragileek Jose Azurmendiren ekarpenei aitortza egin dietela ere aipatzen da. Eta bukatzeko, kulturari dagokionez, Ertzainak taldea zuzenean grabatutako diskaren kanten sorburuaz arituko dela aurreratzen du Berriak gaurko azalean. Euskal Herria Irratiko webgunearekin bukatuko dugu. Albiste nagusia, Europako Kontseiluak eremu ez euskaldunean eta mistoan euskara indartzeko aholkua eman duela da. Bestalde, Volkswagenen greba deitu dutela ere dio komunikabide honek, baja komunak mutualitatearekin hitzartzeko erabakiagatik. Bukatzeko, Nafarroako sindikatu eta eragile ezberdinek urtarrilaren 30ko grebarako sarea sortu dutela jasotzen du Euskal Herria Irratiaren webguneak. Gaurko eta biharko eguraldiaren iragarpenak ikusiko ditugu.
Gaur, udazkeneko giro haizetsua eta euritxoa izango dugu. Goizean, euria Kantauri isurialdera mugatuko da gehien bat, baina arratsaldean denera hedatuko da eta ugaria izango da. Mendebaldeko haize zakarra ibiliko da, eta gauean are gehiago indartuko da kostaldean. Elurkota 1200 metrotik 1500 metrora igoko da, eta temperatura maksimoak antzekoak edo apur bat altuagoak izango dira. Bihar, abenduaren 13an ostiralean, euria egiten jarraituko du, eta haizea indartsu ibiliko da oraindik. Zaparradak ipar partean botako ditu gehien bat, eta eguna amaitzerako atertzera egingo du. Haizea zakar ibiliko da lurralde osoan, baina kostaldean litekeena da bolada are gogorragoak izatea, bai goizaldean eta baita goizean ere. Dena den, temperatura pixka bat igoko da. Gaurko eguneko efemerideak ikusiko ditugu orain. Gaurko egunez, 1863 urtean, Edvard Munch margolaria jaio zen. Bestalde, 1909 urtean, Max Planckek gaur egungo fisikaren oinarri den teoria kuantikoa erakutsi zuen. Eta bukatzeko, 1915ko abenduaren 12an, Frank Sinatra abeslaria jaio zen. Gaur platoan Olatz Rojo dugu, berak zeharkako txirula jotzen du. Kaixo, arratsaldean. Arratsaldean. Eta zeharkako txirula jotzeaz gain irakaslea zara, ez? Bai, hori da. Hiru musika eskolatan naiz irakasle, Lesakan, Etxarrean Atzen eta Erriberrin. Eta zenbat ikasle dituzu? Pues 40 ikasle inguru. Osea, zehatz mehatz ez dakit, baina bai, 40 inguru. Denetara. Herri bakoitzean dira, klase desberdinak ez, baina gero adibidez, elkartzen zarete batzutan. Bai, saiatzen gara Nafarroa mailan urtean bitan edo elkartzen gauzak antolatzeko eta gauza ezberdinak egiteko behintzat, eta horietako bat larunbat honetan. Eta zer egingo duzu larunbat honetan? Pues Iruñan elkartuko gara Aldezarrin Gabon kantak jotzeko. Orain dela ez dakit 4 edo 5 urte hasi ginen historia honekin, eta elkartzen gara 100 ikasle edo, Nafarroko musika eskoletako nahi duten ikasleak, denak zeharkako txirula jotzen dutena, klaro, jotzeko Iruñako Aldezarratik Gabon kantak. Eta nola sortu zen ideia hau? Bueno, pues nik uste dut bertze instrumentoak ere batzutan egiten zutela, eta erran genuen, bertze topaketa baten inguruan, guk urtero egiten dugu topaketa bat, gero hitz egingo dugu lan ebauzu, eta horren inguruan erran genuen, Gabonetan ere elkartzen ginen, eta Iruña denez, denentzat erdigunea, Iruñan topatuko gara. Eta hori, 5 urte edo 4 edo eramango ditugu ja aktibitatea egiten. Izan zen irakasle batzuen iniziatiba? Bai, irakasle batek planteatu zuen, eta nahi genunak parte hartu genuen. Eta zenbat musika eskolak parte hartzen dut? 5 edo 6 musika eskolan ikuste dut, baina, klaro, adibidez, Iruñako Joakin Maiak parte hartzen du, musika eskola potentea dela, eta gero, 5 edo 6 edo igual gehiago, 7 edo 8 igual. Denetara 100 ikasle edo errango nun nik. Eta ikasle hauek zer dira, adin desberdinak eta maila desberdinak? Nahi duten ikasle guztiak parte hartzen dute, egia da, helduagoak direnak, ez zaiela inbertze gustatzen, ez dira animatzen, baina txikiak direnak gustatzen zaie. 7-8 urtetatik aintzinera, bigarren mailan, instrumentoko bigarren mailatik aurrera edo, gustatzen zaie, ongi pasatzen dute. Adin tartea gutxi gora bera? 7-8 urtetatik, 15-16 urte arte edo animatzen dire oraindik. Eta maila desberdinak izan da, nola egiten dute kantu berdinak? Gabon kantak errexak dire normalin. Lehenengo urteetakoi gehiago kostatzen zaie, egia da 2 ahotsetan jotzen dugula, orduan bigarren ahotsa beti ere errexagoa da, eta lehenengo ahotsa pixko bat zailago. Eta egia da lehenengo hasieran, lehenengo urtea denentzat, zaila dela, 5 Gabon kanta ikasi behartuzte, erabiltzen dugu atrila hemen besoan, orduan ez da inkomodua, kostatzen zaie, txakerakin ez da gitze. Baina, nik beti erraten diet, parte hartzea dela garrantzitsuna eta esperientzia bezala agitz polita. Guraso batzuk urduri hartzen dut, zaila teitzen egon da ikasten, baina nik erraten diet hori politena da esperientzia bizitzea eta
Gero ze gertatzen den ja ez dela garrantzitsua, ze pila bat ikasle daude, ez da deus gertatzen, batzuk ez badute perfecto jotzen. Eta baduzu reperto, esan duzu 5 kanta Bai, direla? normalin, bueno, lehenengo urtean egia da, proiektu berria zenez, kanta gehiago jo genitula, kanpotik ibiltzen jotzen genuen, eta nahiko txapuzero ateri zen, bai. Gainen ensaiatu gabe egin genuen, eta orduan hortik aurrera ja erabaki genuen, 10 gelditzen gara, Joakin Maia musika eskolan ensaio bat egiteko, eta gero 11etan udaletxe plazatik aritzen gara ja ensaio horrekin. Ezberdina da bakoitzak bere itxin ikasten dunik bera bakarrik edo musika eskolan 10 ikaslekin edo gero denak elkartzen garenik eta kaletik. Orduan orain ja geldirik jotzen dugu Iruñako plaza ezberdinetan geldirik eta ez ibiltzen eta hori ensaio batekin. Eta abestiak dire Gaueko izar, Ator, Noche de paz, Din don dan eta Oi belden. Denak ezagunak eta oraingoz abesti horiek errepikatzen. Urtero. Urtero egin dituzue kantu berdinak. Bai, momentuz bai. Beraz, urte gehiago daramatzatenek jakingo dituzte. Claro, bai, iaia buruz. Nik erraten dut, animatu buruz jotzera baino beti kostatzen zaie. Bai, badezpada nahi dute hor partitura eraman. Eta jotzen dutenak dira bakarrik zeharkako txirula, esan nahi dut, ez dago adibidez perkusioa edo zerbait ritmo. Bai, perkusio eramaten dugu, uste dut aurreko urtetik aurrera edo, perkusioa, bueno, kaja bat, txapa batzuk eta bombo bat edo uste dut, Joakin Maiako ikasle batzuk animatu ziren, eta egia da eskertzen dela, bai, laguntzen du. Eta, ez dakit, igual lokertzen ari naiz, baina badu, zeharkako txirula da pixka bat isila bezala, ez? Edo ez dela hainbeste entzutzen. Bueno, badu potentzia nahi bada, bai, eta gainera denak elkarrekin jota entzuten da. Bai, pila bat batek joko balu ez, baina hainbertze elkartzen direnik, bai, entzuten da. Eta jende asko hurbiltzen da. Bueno, ja gurasoetatik hasita, bai, ikasle bakoitzeko 2 guraso, amatxe edo atatxe edo, bai, hurbiltzen da jendia. Eta gero kaletik pasatzen direnak, bueno, animatzen dire ere, bai. Eta egiten duzu ez zerbaitengatik asteburu hontan, ala urtero da? Urrengo asteburuan ja normalean gabonetatik hurbilago dagoela, jendea batzu konpromiso gehiago edo familiarekin edo kanpora honitz baten direla, eta gainera klaseako gehian bukatzen direnez, klasetatik kanpo ez egitegatik, normalean asteburua aprobetxatzen dugu. Eta beti izaten da larun bat goiza? Beti larun bat goiza oraingoz, bai. Eta gero aipatu duzu, egiten duzuela ere topaketa bat, ja, handiagoa ez, Nafarroan? Bai, aurten 2008an 9. topaketa egingo dugu, Nafarroko flauta joleen topaketa egiten dugu. Nafarroko musikaren hiria deitzen den lekuan, kontserbatorio dagoen lekuan, egiten dugu topaketa hau, eta hor ikasle gehiok parte hartzen dute. 300 ikasle, 300 piko ikaslera iristen gara, eta ostiral arratsaldea eta larun bata goiza izaten da. Aurten, Otsaiak 14 eta Otsaiak 15 izango da. Eta parte hartzen dute ikasle gehiagok, direlako musika eskola gehiago, ala helduak animatzen? Parte hartzea da irekia. Orduan, irakasle bakoitzak edo ikasle bakoitzak erabakitzen du zertan hartu. Pentsatzen dut, igual gehiago gustatuko zaiela topaketa, egia da, adibidez, nire ikasletatik gehiago parte hartzen dute topaketan eta ez gabon jandetan. Heldu gehiago, nerabe gehiago edo topaketan parte hartzen dute, eta parte hartzea handiagoa da orokorrean, igual atraktiboagoa delako edo... Eta zergatik uste duzu dela atraktiboa? Bueno, 2 egunetako programazioa osatzen dugu, kontserbatorioko auditorio horretan jotzea erakargarria egiten zaie ere bai, gauza ezberdinak, igual, hoien dia, nire ikasle batzuei adibidez, gabon jantak ez zaizki gustatzen, zuzenean, orduan, ez dute parte hartu nahi. Hoien dia gabonak ere, inkluso aurrak ez zaizkina gustatzen, edo bai. Eta hau da, irekiagoa, beti gauza ezberdinak antolatzen dugu. Etortzen da kanpotik irakasle bat, aurten, orain dela 2 urte etorri zen Mariana Fernandez, etorriko da, Andaluziako zeharkako txirulako irakasle eta pedagogoa. Eta berak proposatzen dizkigu 2 taldetan jotzen dugu. Txikia 10 urte arte edo, eta gero handiekin bertze talde bat. Eta 3 obra proposatzen dizkigu talde bakoitzeko. Eta ez dut deus ikustekorik urtean zehar egiten dugunarekin. Urtean zehar, beti nota berriak ikasten edo kantak jotzen edo kontzertuak prestatzen. Baina hemen kanta bakoitzak badu edo dantza bat, edo ipuin bat akonpainatzen dugu jotzen dugun bitartean. Edo antzerki bat egiten dugu jo bitartean. Edo pelikula baten zati bat jartzen da, proiektatzen da, eta gu gara banda sonora. Edo beti badu zerbait ezberdina jotzeaz gain.
Horrek lan gehiago suposatzen du, mino gauza berriak eta gitz politak sortzen dire. Eta berrikuntza hauek proposatzen ditu kanpotik datorren irakasleak, Bai, zuek ere. bai, normalin, orain dela 3 urte arte, topaketa zen nahiko ezberdina. Hasieran musika eskola bakoitzak prestatzen zuen kontzertu motz bat, eta jotzen genuen. Baina hori oso luza egiten zen eta oso monotonoa, ez zen sobera erakargarria. Orduan gero hasi ginen eskolak elkartzen eta eskola ezberdinen artean elkarrekin jotzen. Baina pixkot gauza berdina zela ikusi genuen. Eta orain dela 3 urte, pentsatu genuen, buelta bat eman behar genion launei, orduan hasi ginen 2 egunetako topaketa egiten, ordura arte larun bat goiza bakarrik zen, eta norbaitek, antolakuntzako pertsona batek emakumea ezagutzen zuen, Mariana, eta erabaki genuen, bera ekartza, berak proposatu zizkigun obra ezberdinak, eta egiarran agitz polita izan zen. Aurrek urtean Frantziako emakume bat etorri zen, pixkot lan berdina egitera, berak proposatu zizkigun 2 obra talde bakoitzeko, eta ere ideia berdintxoa, musika pixkat kontemporaneagoa, baino ongi. Eta aurten, Mariana gustatu zitzaigunez, berriz ekartzea lortu dugu. Bai. Eta bere proposamenez gain, jotzen duzue beste zerbait? Ez piezak ez diren, denetara igual 20 minuto taldeko edo izaten da. Prestakuntza bat, estenatokira sartu jo, gero ateri, gero bertze taldea, badu hor prestakuntza bat ere denbora eramitzen dula. Eta egierran ere buruz ikasi behar juzte. Hortan ez dago partiturarik. Handiek aurten 2 partiturakin joko juzte, baina txikiek adibidez dena buruz egingo dute. Orduan, beraientzat ere nahiko karga da hori dena ikastea. Orain, gabonak aprobetxatzeko erraten diendik, baina batzuk erratute, gabonetan jo? Bueno, badakizu. Mino, horrez gain, guk antolatzen duguna da batzutan tailer batzuk, edo, ostiralean aprobetxatzen dugu ensaioak egiteko. Orduan, talde bat ensaiatzen dagoen bitartean, bertziak normalin tailer bat egiten du, eskulan bat edo instrumentoarekin lotutako material bat sortzeko, batzutan ere kontzertu didaktikoak egin izan jugu, txikientzat batez ere, edo zeharkako txirulen familiaren aurkezpen bat, edo kontserbatorioko erdimailako flauta orkestrak ere kontzertu bat eskaini izan du, eta normalin bere herrian, bere musika eskolan ikusten ez duen gauzak ikusteko aukera ematen diogu behintzat. Eta tailer hauek nork ematen ditu edo? Pues irakasleen artean antolatzen gara, bai, gure ideiak, batzutan Marianak ekartzen dizkigun ideiak ere, bai, Marianak pila bat gauza sortzen jo eta hitz interesgarria da. Orduan, edo bere ideien artean, edo guk sortutako gauzen artean, aukera hori ematen diogu. Eta gero, egiten duzuen publikoaren aurrean, ez eskaintzen duzue obra hau? Hori larun bat goizean izaten da. Eta jende asko hurbiltzen da? Bai, bai. Pentsatu, egiten ditugu 2 kontzertu. Bat, Iruña eta Iruña herriko musika eskolekin, eta bertzat kanpotik etortzen diren musika eskolekin. Lehenengoa izaten da Iruña eta Iruña herriko musika eskolekin hemen daudelako, larun bat goizean. Eta beste bat, kanpotik heldu direnentzat ez izateko hain goiz. Hau da, adibidez, 9:00-etatik 10:00-etara egiten badugu Iruña eta Iruña herrikoen ensaioa, 10:00-etatik 11:00-etara kontzertua edo. Eta gero 11:00-etan egiten badugu kanpotik heldu diren musika eskolen ensaioa, 12:00-etan kontzertua edo. Horrelako antolakuntza bat egiten dugu. Hau dena ez dakitze bari nintzen kontatzen? Publiko asko jo. Bale, hori da. Orduan, pentsatu 300 ikasle balima daude, 150 gutxi gora bera. Orduan, aforoa betetzen da. Ikasle bakoitzari 2 gonbidapen ematen dizkiegu, hori da normalin egoten den limitea. Gero gelditzen badire batzuk, musika eskolen artean saiatzen gara banaketa egiten. Baina beti jendea eskatzen ari da ez duzu bertze bi, ez duzu bertze bi, Ez da ordaindu behar. Ez da duz ordaindu behar, ez. Ikasle bakoitzak parte hartzeko ordaintzen joa urten 10 euro, urtero, segun ze eskulan egin behar dugun, segun kanpotik ze irakasle etortzen den, ze katxea duen edo, normalin 10 euro inguru, hortik gora inoiz. Baina gero kontzerturako sarrera doainek da. Orduan da guztia familia artean edo, ez? Bai, hori da, ez. Pena da egia erran, baina, familiak behar du preferentzia eduki. Eta lekua mugatua da. Kriston auditorioa du Nafarroko goi mailako kontserbatorioko eraikuntzak, baina lekua da dena. Badakizu zenbat sartzen diren? 200 eta 150 harinez erraten nola, igual norbaitek pentsatuko du ez dela hola, eta segurazki ez da, baina nik burutan zifra hori dut, baina igual ez da horrela, Igual ez da horrela.
Eta pentsatu duzu igual beste toki batera mugitzearena? Eske nik uste hori dela hemen ingurun dugun, eske, klaro, eraikuntza horrek ematen diguna da gela pila bat, batzuk saiatzen ari diren bitartin bertze gauza batzuk egiteko, bai eskulan bat, edo bai tailer bat, edo bai kontzertu bat entzun, edo, klaro, horrek ematen dugu kriston aukera. Eta larunbata goizan irekia dago, eta ikasleentzat kontserbatorioan egotea ere zerbait garrantzitsua da, ze haunitzek gero hor egon nahi dute, bai. Orduan momentuz beti, batzutan pentsatzen dugu, pues igual leku batera hurbildu edo, ez, pues batzutan igual hegoaldera, bertzetan iparraldera, baino momentuz hor egiten dugu eta gauza ongi joaten da. Bai. Eta esperientzia bezala aberasgarria da irakasleentzat eta ikasleentzat. Bai, kriston lana egia da, bai antolatzen dugunentzat, bai inguruan daudenentzat, irakasle guztientzat, zuk sei obra horiek prestatu behar duzu, ikusi behar duzu, bai dantzak, bai buruz, bai egin behar dena egiteko. Eta ikasleentzat ere bai, buruz ikasi behar dutena edo mugimendua edo, baina pila bat gustatzen zaie egiarran. Eta nik txiki-txikitatik animatzen diet parte hartzera, naiz eta hasieran ez diren gai perfekto jotzeko dena edo ez da kontzertuan, baina inbertze ikasleen artean, lehen erran dugun bezala, ez da nabaritzen, eta beraiek benaintzat kriston esperientzia da, bai. Bertze musika eskolatako ikasleak ezagutzen juzte ere, bai, urte batetik bertzera galdetzat eta joango da ezakin hor, eta joango da ez, igual, bai, harremanak sortzen dire, bai, eta esperientzia polita, eta motibagarria, ikusten da hortik bueltan nekatuta daudela, opor batzuk behartuztela, hau da, aste bat flauta jo gabe, bueno, pues dena konten, ez? Mino bai, aitza berazgarria. Eta adibidez, Nafarroatik kanpoko beste musikariekin elkartzen zarete noiz? Pues, igual musika eskola puntualen batek egiten du, edo bakit kontserbatoriotik igual bai joaten direla bertzelekutara, baina gu hola topaketa bantolatzen dugun bezala, momentuz ez. Eta badakizu beste komunitateetan egiten duten? Pues nik uste dut, baiet, igual uste dut Bilbon lehen gurtin egon duzela zerbait, eta bai, seguro, bai, gero estatu mailan egiten da ere bai bi urtetik behin, horrelako konbentzion de flautas handi bat, bai, hurrengo urtean izango da Malagan, hori ja, pues, profesional mailan, baina beti aurrentzat ere gauzak egoten dire, eta horrela, hori bi urtetik behin egoten da. Bai, pila bat kurso, pila bat kontzertu, pila bat txarla, bai, pila bat agitz interesgarria ere. Baina igual gehiago irakaslei begira edo profesionalei begira, bai. Aurrentzat horrelako gauzak, bai. Tatzuk adibidez, parte hartzen duzu, alakoetan? Egon izan naiz bitan, behin Bartzelonan eta behin Bilbon. Eta bai, interesgarria da bai pedagogo bezala eta bai musikari bezala. Claro, munduko txirularia hitz onak entzuteko aukera, kurso pila bat entzuteko aukera, materiala eta dendak ere baten dire, materiala ikusteko, probatzeko, erosteko aukera, bai. Eta igual aldituzu ere hartu hango ideiak? Claro, bai, hori da. Jende ezagutu ere bai, denak gauza berdinera joaten gara azken eta denak edo batzuk jo, edo batzuk irakatsi, baina denak berdina egiten dugu, orduan, bai, interesgarria. Eta uste duzu hemen Nafarroan zeharkako txirulak indarra duen instrumentu bat dela? Bai, nik uste dut, baiet, nesketan gehiena, erran beharra da, bai, interesgarria izango zen mutil gehiago, bai, nik adibidez, nire ikasle guztietatik bakarrik 2 mutil daude. Bai, eta adibidez lesakan ez dago mutilik, zeharkako txirula jotzen, eta lehenengo aldiz etorri zirena ona topaketara edo, harrituta gelditu ziren, mutilak flauta jotzen, osea, gelditu ziren, eta orduan, baina bai, orokorrean, horrelako gauzak antolatzea gainera interesgarria horretarako ez, jendeak ikusteko, pues, kanpora ateratzen garela, topaketak antolatzen jugula, eta badugula bizia. Eta igual norbaitek ikusten du eta animatzen du. Bueno, bai, hori da. Eta etorkizunera begira baduzue pentsatuta berrikuntzaren bat edo zerbait aldatzen? Momentuz, batzutan plantatzen dugu 2 urtetik behin ere, ze lana da, bai guretzat da beraientzat ideiak ere batzutan sortzea zaila da, baina momentuz horrela jarraitza. Beti erraten dugu flash mob bat edo egin nahi dugula kaletik edo gurasoen parte hartzearekin edo, baina klaro, hori dena nahiko zaila da. Bai, eta behar du prestakuntza handia. Orduan, nik uste dut momentuz nahiko lan ona egiten dugula bai guk, bai ikasleek, eta egia da, formatua beren nozbait bukatuko dela, ze gauz guztia bezala, gauza berdinak egiten beti aspertzen da, ez? Nahiz eta partitura berdinak diren urtero, bai, ikasleak ere bai, baina formatua, bai, Gabon kantak adibidez, atzo batek erraten zian. Ni igual urren urten naiz joango, oraindik aurtengora etorri gabe, ez? Egia da,
bai, azkenin gauza guztiei buelta bat eman behar zaiela, baina, bueno, printzipioz horrela. Momentuz Bai, momentuz horrela, eta bai, gero ikusiko bai, da, ez? hori Ba, ez da. dakit zerbait gehitu nahi duzun, ala besterik gabe. Bueno, nire parte zori, larun jendea. batean etorri nahi duen guztiari. ordutan eta ibilbidea? Bai, 11 udaletxe plazatik ateriko gara. Udaletxe plazan joko dugu pixkot, gero joango gara Gaztelu plazara, Gaztelu plazan bertze geldialdi bat eta joko dugu. Hortik San Lorenzo, hor ere bai, San Francisco, eta bueltatuko gara udaletxe plazara. Bai. Hori dena 45 minutu, ordu bat edo irango du, ea eguraldi ona egiten duen, momentuz bai. Aurrek urtean Gaztelu plazara iritsi eta euria hasi zen. Orduan dena korrika joan ginen autobus geltoki zaharrera, hor sartu eta hor jotzen egon ginen. Bai. Eta bueno, hor gero nola ziren jolas pila bat aurrentzat eta hori, bueno, ez zuten gaizki pasatu, baina pena da, ze ideia da kaletik jotzea gainera, Iruñara etortzen direnak kanpotik eta dena. Baina, bueno, aurten, naiz eta gaur ez dagoen sobera guldi ona, begiratu dut eta ona emana dago. Así que suertea dugun. Beraz, alde zarretik buelta bat Bai. egiten badute aurkituko zaitu. Seguro baiet, gainera denak joaten dire Papa Noelen txanoakin, edo lentzero, edo denak eramitu dute zerbait gabonetakoa. Orduan ikusiko digute, seguro. Bai. Ba, mila esker, Bai, zuei. eta ea eguraldia ongi portatzen den. Hori da. Venga, eskerrik Mila asko. esker. Oraintxe bertan hemen gurekin dugu Maria Beloki, bera Aralar Nafarroako ludopaten elkarteko psikologa da. Kaixo, arratsaldeon. Kaixo, arratsaldeon. Zer moduz? Ongi. Gaur egun, ludopatiari buruz, apostu etxei buruz eta guzti honi buruz asko ari da entzuten, ez? Bai. Nik daramat elkartean denbora desente lan egiten, eta ez dugu inoiz horrelako erantzunik ikusi gizartearen aldetik, eta gaude txundituta, bai. Eta noiz sortu zen elkartea? Elkartea ditu orain 23 urte. Sortu zen 1986an, eta sortu zuten arazoa edo gaixotasuna zuten pertsonek, haiek eta bere familiarrek, ikusten zuten osasun zailatik ez zietela ematen haiek behar zuten tratamendua edo haiek behar zituzten baliabideak errehabilitaziorako, eta erabaki zuten elkartzea eta sortzea elkarte bat, eta bertan haiek behar zituzten baliabideak sortu. Eta horrela sortu zen elkartea duela 23 urte ja. Beraz, duela 23 urte arazo hau ja existitzen zen, baina igual ez zen hainbeste entzuten gaiari buruz, ala ez zen hainbeste hitz egiten. Bai, ez zen hainbeste hitz egiten, gizartean ez zen hainbeste hitz egiten, eta egia da arazoa handitu egin dela ere. Baina, arazo hau existitzen da, jokoa existitzen denetik. Jokoa existitzen zen, jendeak jokatzen zuen, eta horrekin ere sortu zen, pertsona batzuk jokoarekiko harreman honetan ondorio eskorrak ekartzen ziola jokoa. Orduan, ludopatia existitzen da duela betidanik, bai. Eta egia da orain, duela urte batzuk, aldaketa bat eman dela, eta areagotu egin dela arazoa, bai. Eta hasierako familia gutxi horiek, orain zenbat pertsona bilakatu dira, esan nahi dut, zenbat zaudete elkartean? Orain elkartean daude 280 bazkide daude. Horietatik, izango dira, 100 piko, izango dira gaixotasuna dutenak, edo gaixotasunaren kaltetuak. Gero, besteak dira familiarrak edo lagunak, bai? Zeren, ludopatia arazoa ez da geratzen bakarrik pertsonarengan. Ondorioak ere pairatzen dituzte ondokoek. Orduan, elkartera etortzen dira ere familiarrak, ondokoek, zeren haiek askotan behar dute ere ulertu arazoa, eta ulertu arazoa ere bere familiarrari ere laguntzeko. Zeren, ludopatia garatzen duen pertsona batek kontrola galtzen du. Eta errehabilitaziorako behar du norbait ondoan izatea, berak kontrol hori garatzen duen arte, norbaitek
tarte horretan laguntzeko eta kontrol hori egiteko bere partez, ez? Orduan, landu behar da, errehabilitazioan hoberena da lantzea bi pertsonekin. Arazoa duen pertsonarekin eta familiarrarekin ere bai. Eta 23 urte hauetan, gizartea aldatu da, ez? Kaltetu kopurua ere, eta elkartea nola aldatu da? Elkartea aldatu da, nik uste dut, hasieran elkarteak egiten zuen lana zen oso, jendeak batzuen beharra errehabilitatzeko zer behar dugu, eta gehiago zegoen enfokatua elkarteko lana horretara, ez? Arazoa zuten pertsonei nola rehabilitatzean laguntzen. Urte hauetan eginda pixka bat lan hori handitu edo perspektiba handitu. Orokorrean saiatzen gara ludopatia gaitzaren inguruan lan egiten. Alde batetik errehabilitazioan, baina baita ere prebentzioan. Arazo hau oso larria da, orduan saiatzen gara gizarte mailan, entitate ezberdinetan, administrazioan, informatzen, prebenitzeko, hau ez gertatzeko. Ez errehabilitatu behar izateko, zeren, da adikzio bat eta da garrantzia handiko gaixotasuna. Orduan, ez gara geratzen bakarrik errehabilitazioan laguntzen dugula, baizik eta hori, orain gure lana handitu da prebentzio lanean, orain mugimendu sozial honekin gu ere bat gaude haiekin, eta kalera ateratzen, eta jendeari esaten jokoak arazo larri bat ekar dezakela, jakin dezagun hori besterik gabe. Jokatzen duen orok ez du arazoa garatuko, baina dela zerbait, alkohola edo tabakoa dezala, arazo bat sortu aldeguna. Eta esan duzu, azken urteetan arazoa larriagotu dela, eta zer dela eta? Guk ikusi dugu, azken urteetan geroz eta jende gehiago datorrela laguntza eske. Orduan alde horretatik ere ikusten dugu handitu dela eskaera edo arazoa duten pertsonen kopurua. Zer dela eta, 2011an apostuak egiteko baimena eman zen. 2011 arte kirola apostuak ezin ziren egin. Orduan, handik aurrera ikusten baditugu datuak, ikusten da nola apostu kantitateak handitu egin diren, eta horrekin ikusi dugula arazoa duten pertsonak gehiago direla. Gero ere modernizatu bat, nik uste dut jokoaren mundua zegoela pixka bat ja estankatua, estankatua, baina zegoen oso maila altuan, esan nahi dut tragaperrak, loteriak, jendea zuen arazoa eta joko hori zen maila altuko jokoa. Baina egia da, perfila agian zen pertsona helduagoak, eta modernizatu egin da. Modernizatu egin da, hortan sartu dira kirol apostuak, online jokoak, eta horre guztiak nik uste dut egin du, jendea gehiago sartzeara jokatzera, eta jokatzearekin ja badugu arazoa izateko faktore bat. Orduan, jende gehiago jokatzen badu, jende gehiago izango du arazoa. Eta perfila aldatu da, zuen elkartera joaten den jendearen perfila? Gure elkartera etortzen den jendearen perfila bai aldatu dela, gazteagotu egin da. Geroz eta jende gazteago etortzen da, eta ikusten dugu, kirola postuen kontua eta ruleta ere bai, arazo asko sortzen ari dituela. Baina ni perfilaren inguruan ez zait gustatzen esatea aldatu egin dela, nik uste dut handitu egin da. Zeren lehengo perfila jarraitzen du egoten. Etortzen da, jarraitzen du etortzen 60, 70, 50 urteko pertsona, tragaperrekin arazoa duena edo loteriekin arazoa duena, eta horretaz aparte, jarraitzen dute etortzen, baina horri gehitu zaio jende gazteagoa, gehien bat kirola postuarekin eta ruletarekin arazoak dituztenak, eta horregatik nik zabaldu egin da perfila. Eta gero hori da perfil bat ikusten duguna elkartean laguntza eskatzen dutenak, baina gero datuek ere diote emakumeek ere jokatzen dutela, geroz eta emakume gehiago jokatzen dutela. Gauza da, emakumeen egoera da
ez direla joaten laguntza ematen duten lekuetara. Geratzen dira gehiago, geratzen da arazoa ambito pribatuan, etxean, alkoholarekin gertatzen zen bezala, edo ematen du, emakume alkoholiko bat agian edaten du gehiago etxean, eta arazoa agian ez daki inor, jokoarekin gertatzen da gauza bera. Gero, guk ikusten dugu, elkartera etortzen den jendearen gehiengoa ekartzen dute. Zeren ludopatia gaixotasuna duen pertsona batek ez du uste gaixotasuna duela. Zeren berak egingo du azken apostu horrekin lortuko du behar duen diru guztia eta jazta, eta bere arazo guztia konponduko dira, ez? Orduan, dira inguruko pertsonak konturatzen direna arazoaz eta esate dutena, onaino. Eta, jartzen dituztenak ja muga batzuk, ez basara joaten, eta orduan pertsonak esaten du, joango naiz. Nortzuk dira pertsonak ekartzen dituzten, kaltetuak ekartzen dituzten pertsona, gehiengoan emakumeak. Emakumeak ekartzen dituzten bere seme-alabak, bere senarrak, zeren gizartearen rola da emakumea zaintzen du eta nork zaintzen du emakumea. Orduan askotan uste dugu, hori da gure hipotesia, emakumeak ez direla errehabilitazioa joaten, inork ez dituelako eramaten. Zeren emakumea nor zaintzen du emakumea. Baina dena den, emakume batek arazo hau badu, bere inguruko jendeak konturatuko da. Bai, baina ere ikusten dugu, dago denetarik, daude emakumeak elkartean, eta bere ondoko pertsonak, daudela laguntzen pila bat, eta ikusten dugu orokorrean emakume batentzako zailagoa dela errehabilitazioa, dagoelako kulpabilizazio gehiago, edo erroduntasun gehiago, zuzara etxearen zaindaria eta gainera egin duzu hau, eta kostatzen da gehiago ulertzea arazo hau emakume batengan, gizon batengan baino. Eta orduan, horrek batzutan trabak jartzen du ere laguntzeko, modu egoki batean laguntzeko. Beraz, ez dago horrela perfil bat, arrisku gehiago duena, esan nahi dut. Jolasten duen edonork bukatu dezake... Gero, perfil horretan nik uste dut ez dela perfil bat pertsonaren arabera, gizona emakumea adinarekin lotuta, baizik eta pertsona berarekin izateko moduarekin. Orduan, nortzuk duten arrisku gehiago, pertsona impultsibitatea duten pertsonek. Badute arrisku gehiago, arazo hau garatzeko, baina egia da jokatu behar dela horretarako. Edo adibidez badu harreman handia arau eta limiteekin. Etxean arauak eta limiteak jartzearekin, horrek laguntzen digu frustrazioa onartzen, frustrazioa jasaten, bizitzea frustrazioarekin, ikusten dugu askotan pertsona hauek ez dutela izan arauak, limiteak, frustrazioa oso gaizki eramaten dutela, orduan, jokoa batzutan da, bide bat, emozio ezin diren jasan emozioak bideratzeko, edo ez dela bideratzen, baina zeren gero ateratzen dira apostu etxetik eta dituzte oraindik emozio horiek. Baina, printzipioz, orduan, frustrazioarena emozioak bakardadea, askotan ikusten ditugu pertsona asko bakardadea batekin, sentitzen dutela bakardade oso handia, eta ezin dute kudeatu bakardade hori, eta ara joaten dira, sentitzen direlako, hobeto edo ez dutelako ja hori sentitzen, eta haientzako hori ja da nahikoa, ez? Beraz, badaudela faktore batzuk baldintzatzen dutena. Bai. Baina dira faktore batzuk edozein adinarekin eta bai gizon, bai emakume zarela. Gehiago izaera eta duzun bizitza egoera. Bai, hori da, ere ikusten da, arazo larria edo egoera estresante baten aurrean, adibidez ekonomikoki, egoera larri batean. Eta batez ere, izatea pertsonak ze ideia duen jokoarekiko. Baldin bada da pertsona bat, ulertzen duena jokoa, dela zerbait joaten naiz, ondo pasatzen dut, edo entretenitzen naiz, eta gero banoa, eta ordaintzen dut sarrera bat sinemara joango banintz bezala. Ordaintzen dut sarrera bat, egoten naiz ordu, eta gero banoa, baina ez dut espero diru hori berreskuratzea, ez? Egin dezaket
nik jokatzen dut eta jazta. Hausasko jokoei buruz edo zorizko jokoei buruz baldin badut ideia bat, diru iturri bat izan aldirela, horrek ere da arrisku bat arazoa bilakatzeko. Zeren janoa ara, dirua lortzeko, irabazteko asmoz, eta orduan horrek eragin aldu, geratzea eta geratzea. Eta nola konturatu gaitezke pertsona bat hasi dela garatzen arazo hau edo gaixotasun hau? Nola alduzu identifikatu norbait ari dela jolasten ja irabazteko asmoarekin eta ez besterik gabe rato bat pasatzeko? Ikusten dugu, bihurtzen da pertsonaren lehentasuna. Osea, bere bizitza pasatzen da izatera erdigunea eta gero egiten du, gero lanera joaten da, baina lehenengo da apustu egiteko dirua lortzea edo apustu egiten badut apustua goizeko 10etan aldatuko dut beste guztia goizeko 10etan egoteko. Eta Karo, hori ez da hain errez ikusten, zeren pertsonak oso ondo gezurretan hasten dira, hori ez ikusteko, pero este pertsonek ez ikusteko. Orduan, ikusten dugunean pertsona batek hasten digula arrazoi arraroak emanez, ez naiz joan ara diruari buruz, eta dirua, ez eski joan nintzen, gero eman zidan nire lagunak, ematen digutela, arrazoi batzuk guk ikusten dugula, naste borraste bat direla, hori izan daiteke, zerbait edo pertsona bat batean desagertzen dela bere isolatzen hasten da. Orduan bere familiatik isolatzen hasten da, lagun kuadrillatik edo lagun taldetik ere geratzen dela, nahiago du egitea beste gauzak, orduan ikusten dugunean ere pertsona bat dirua eskatzen ari duela inguruan, diru gehiago gastatzen ari duela orokorrean, horiek dira, porque arazoa duen pertsona saiatzen da isolatzen eta bakarrik jolasten. Orduan da saia. Gero, ere bai, aldarte aldaketa ikusten da pertsona haserretzen dela oso erraz, edo zer gauza dela eta hago nahiko iraszible edo ateratzen da. Horiek dira pixka bat ikusten dena. Baina agian sustantzioekiko adikzioan ere alako gauzak ikusi daitezke. Bai, eta guri gertatu zaigu elkartean, familia batzu, etortzean eta egiterakoan ebaluazioan eta ikusterakoan joko arazo bat dago. Alde batetik esaten zuen, lortu dugu jakitea zer gertatzen zen, zeren daramagu 4 urte eta haien ideia beti da sustantziaren bat, baina egiten zizkioten frogak eta ez dago zer gertatzen da, baina ez zitzaien bururatzen izan altzela jokoaren inguruko arazoa. Orduan, ongi dago eta guretzako garrantzitsua da, edo nahi duguna gizarteak kontzientziatzea jokoak arazoak sortu dituela, eta orduan irekitzea gure seme alaba, edo gure bikotea, edo gure ama, edo gure aita, ikusten badugu, irekitzea aukera pentsatzearena, agian jokoarekin arazo bat dauka, ez? Eta gero, tratamendu aldetik, badaude fase desberdinak edo, eta ere suposatzen dut, depende non identifikatzen duzun, ez? Noiz identifikatzen duzun arazoa? Bai, badaude pertsonak iristen direnak kontzientzia handiarekin, nahi dutela benetan elkartera etorri, eta onartzen dituzte hasieran jartzen diren baldintza guztiak, zeren daude oso konbentzituta, jazta dela azken aldia eta utzi nahi dutela. Orduan pertsona horiek hasten dira beste modu batean. Hasten dira hor hasten gara abstinentziaren kontuarekin, lehenengo helburua da abstinentzia mantentzea. Orduan horretarako pertsonari lagundu behar dio, autokontrola galdu duenez, bakarrik kontzientzia izateagatik eta gogoak izateagatik ez du lortuko, orduan jarri behar da bere inguruan barrera batzuk edo kontrola ekonomikoa jartzen da, pertsona ondoan daude pertsonak babesa ematen, eta gero abstinentzia mantentzen denean denbora batez, orduan gero ja hasten gara ikusten, eta zerkera eman zintuen horretara, eta garatzen agian abilezia batzuk ez zituenak pertsonak arazoa sortu zuenean. Eta hori pertsona bat konbentzituta badago, eta gero
egia da, dator jende asko, gehiengoa esango nuke, ez duela arazoaren kontzientzia, ez duela aldatu nahi, eta datorrela bere gurasoek eman diotela ultimatum bat, edo bikoteak, edo bere semeak behartuta. Orduan, lehenengo fasea haientzako da arazoaren kontzientzia hartzea, arazo bat dutela, ezagutzea zer den arazoa, zeren askotan nahazten da, ematen du arazoa bakarrik dela ekonomikoa. Ez, baduzu arazo ekonomikoa, badituzu zor batzuk, batzutan iristen dira ondorioak judizialki izatera, baina horiek dira ondorioak. Arazoa da, zuk kontrola galdu duzula. Zu ez zarela jokoarekiko zure konduktaren, ezin duzu erabaki, ez zara. Orduan, hori ere ulertu behar dute, eta kostatzen zaie asko. Askotan hasten dira, horrek badu zorra gehiago, pues badu arazo gehiago. Ez, arazoa da berdina, baina ondorioak iritsi zaizkio beste maila batera. Baina arazoa da berdina, eta da ez duela kontrolatzen, eta galdu duela ahalmena erabakitzeko jokatzen dutala ez. Orduan, bai, pertsona batzuekin motivazioa landu behar da, eta bai, bakoitza hasten da prozesua, bakoitzak egiten du bere bidea, eta dira oso bide ezberdinak, bai. Eta sendatu daiteke edo? Bai. Sendatu daiteke, bai, pertsona bat errehabilitatu daiteke, garatu dezake gero berriro kontrol hori esateko, nik ez dut jolastuko, ez? Egia da, askotan pertsonak sendatzen direnean, badute ilusioa, jolastuko dut modu kontrolatu batean, eta berriro ere jokoarekin harremanetan jartzen direnean garatzen dutela berriro, ez? Zeren, arazo hau izan duen pertsona batek dituelako probabilitate gehiago berriro izateko, ez? Orduan, sendatu daiteke, baina garrantzitsua da sendatze horretan pertsona kontzientzia hartzea, eske jokoak niri zer eragiten dit, ez? Eta agian nik ikasi behar dut jokoa alde batera uzten edo berarekin ez harremantzen, ez? Eta elkartean dago monitore bat daramana 9 urte eta berak beti esaten du. Hona etortzen gara jokoa alde batera utzi eta jakitera bizitzen jokori gabe. Zeren bizi gara, gure bizitza sortu dugu jokoaren inguruan. Orain kenduko dugu jokoa eta zer egingo dugu. Pues ikastera zer egin. Ez? Geratzen da hor. Bai, bizimodu berri bat edo sortzea, Bai. Eta uste duzu, gizartearen ezagutza gai honekiko nolakoa da, zuzena da? Ez, nik uste dut, ez dugula kontzientzia arazo bat sortu dezakenik. Ez dago oso normalizatua, loteria, dago oso normalizatua, orduan uste dugu dela tontakeri bat. Guk ikusten dugu, 18 urteak arte ezin da, debekatua dago jolastea, alkohola bezala, erretzea bezala. Eta ikuste ditugu familia askok egiten dutela apostua beren seme-alabekin. Ez dugu gure seme-alabekin edaten, ez diegu ematen erretzen 18 urte baino gehiago. Hortan, eginda evoluzio bat, eta ikusten dugu mugar argiago. Askotan, gurasoek eta gazteek ere, goia den garela eskoletara, itzakitera, esaten digute, ezin dela jolastu, jokatu. Baina guri sala apostu horretan usten digute jokatzen. Bai, debekatua dago, 18 urteak arte. Ez da ikusten zerbait arriskutsua. Eta ez da ikusten zerbait arriskutsua bezala, eta gainera ez dakite dela ezin dela, eta bai. Eta zer uste duzu egin beharko litzatekeela hau aldatzeko? Orain, azken boladan sortu dira Iruñako auzo desberdinetan honen aurka edo mobilizatzen diren taldeak, ez? Bai, nik uste dut informatu jendea. Informatu, baina nik ez dut uste jokoa desagertu behar denik, ez? Baina bai bidali mezu errealistak jokoaren inguruan, eta badituela bere arriskuak. Orduan, sartu beste hitz egiten dugunean, beste adikzio batzuen inguruan, sartu hau ere, baina normalizatu, baina eman mezu errealistak. Hori, debekatua dagoela, bere arriskuak dituela, eta gurasoek hor
pues badugula ere lana, ez? Gure seme-alabak txikiak direnean, pues saiatzen saiesten jokoarekiko Bai, joera. bai. Eta Iruñan sortu diren talde hauek, zergatik uste duzu sortu direla orain eta ez lehenago edo? Hombre, egia da, eske aldatu da asko egoera. Denbora gutxian apustu etxe pila bat atera dira Iruñan. Orduan, jendeak ere pentsatzen du eta esaten du, baina zer da, apustu etxeetan ere sortzen dira konflikto asko batzutan. Orduan hori ere, bizilagunek nolabait konturatu dira hortaz eta hasi dira pentsatzen, baina zer da, 2010-etik 2010-ean Nafarroa osoan zeuden 26 apustu etxe, eta orain daude 57. Oso denbora gutxian areagotu dira asko. Orduan jendean nik uste dut hasi dela, ez da izan zerbait izan dela pizkanaka, izan da hain bapatean. Publizitatea da hain handia ere bai, eta da hain bortitza, eske ezin duzu ikusi futbol partida bat apustua entzun gabe. Orain ja lotu dute kirol guztia apustuetara, eta nik uste dut egin dutela hain modu bortitzean, jendea ari dela, ezin duela esan ez da esan gertatzen, esaten du, ostra, ke pasada, eske ari digute sartzen oso modu, nik uste dut hori izan dela hain bortitza, jendea hasi dela esaten, pero que es esto? Eta planteatzen hasi du. Eta baita ere, arazoa duen jende kopurua handiagoa denez, badago gaztetxoengan ere, handia denez, irakasleen aldetik, hezkuntzan aldetik ere, daude pixka bat preokupatuak ikusten dutelako, ikusten dituztelako batzutan gazteak, dituztela ideia batzuk dirua lortzeari buruz eta apustuei buruz, heldu batzuk esaten dutela, ez dira errealistak ideia, eta orduan horrek larritzen du jendea, eta nik uste dut horrek eragin duela, auzo ezberdinetan esatea, baina zer da, hau, guazen zerbait egitera, gizarte mailan badugu zerbait esateko. Eta uste duzu lege aldetik mugatu beharko litzatekela? Bai, baita ere. Bai. Nik eta elkartean beti esaten dugu, jokoa eta elkartera datorren jendea ikasi behar du jokoarekin bizitzen. Jokoa hor dago, baina pertsona garatu behar du autokontrol bat jokoari ezetxe esateko, edo orduan alde horretatik jokoa, eta betidanik existitu da, eta jokoa gainera entretenitzeko, ondo pasatzeko, baina arrisku batzuk ditu. Orduan, arrisku batzuk dituen produktu bat denez, oazen zaintzera ere produktu horri buruz egiten dugun publizitatea, oazen zaintzera ere produktu hori nola jartzen dugun gizartean. Auzo bakoitzean egotea bat, horrek esan nahi du dela zerbait normalizatua, dela zerbait ongi dagoena, ere auzo bakoitzean baldin badago apustu etxe bat, ez da izango txarra, baldin badago. Orduan, nik uste dut hor, egin behar da, mugatu behar da, kendu ez, baina bai mugatu apustu etxeak, eta gero daude apustu makina asko tabernetan. Tabakoa bezala, ez izatea hain errez sarbidea horretara, edo tabernaria jartzea makina bat eta kontrolatzea 18 urteko berakoei ez usten, edo... muga batzuk. Muga batzuk, zeren arazoa garatzen duen pertsona, kontrola galtzen du. Berak ezin ditu mugak jarri, zeren galdu du muga jartzeko almen hori. Eta orduan, gizarteak zerbait egin beharko du, edo hori da, pertsona horre galdu du arazo hori, berak konpontzea. Gizarte mailan agian ere hortan aldugun neurrian, nik uste dut lagundu behar dugula. Eta etorkizunera begira positiboa zarete elkartean, edo? Alde batetik bai, zeren ikusten dugu aldatzen ari dela asko egora. Duela urte batetik ona, lehengo gunean prestatzen ari ginen txarla bat, eta esaten genuen, nola aldatu den egoera urte batetik bestera. Gizarte mailan, eske orain da gizarte arazo bat. Duela urte bat sentitzen ginen, benetan.
Osea, ginela, una pulga hor, Bakarrik, oso bakarrik, oso txikiak, eta ikusten genuen monstruo bat hor zegoela, eta orain ez da, osea, aldatu da, urte batean aldatu da pila bat. Eta, bueno, ikusten dugu ere, Iruñeko udala, gobernua, jartzen ari dituzte, edo saiatzen ari direla, muga batzuk jartzen, orain uste dut Hego Esibarko udalak ere, jarri duela beste muga bat, ez irekitzeko gehiago, orduan, ikusten dugu ere, bueno, baina uste dugu, apustu etxeek eta saiatu behar direla sartzen nola. Osa, naiz eta muga jarri, haientzako hau da negozio bat, eta hortaz bizi dira, orduan saiatu behar direla nola, ez dakit. Bide berriak, orduan nik uste dut, bueno, pues vale, lortzen ari ditugola gauzak, baina jarraitu behar dugula hor, zeren azkenean askotan da arazo ekonomikoa. Arazo ekonomikoa. Eta orduan ez duzu uste ludopatiaren arazoa bukatuko denik? Ez, baina hori ez, zeren esan dituzuan bezala, ludopatia existitzen da jokoa existitzen denetik. Orduan, ludopatia maituko zen jokoa existituko ez balitz. Eta, ostra ez, jokoa ongi dago, eta gauza da jakitea erabiltzen modu egoki batean. Ez? Orduan horretan, eta hori ikasteko gizarteak badu ere bere partea, edo egin dezake zerbait, zeren askotan, eta apustu makinetan, el reto jartzen du mezu bat, 18 urte baino gutxiagokoentzat. No te dejes retar, jartzen dute ardura haiengan. Ostra, dituzte 18 urte baino gutxiago. Adin horiekin oraindikan autokontrola ez dugu garatua, eta ardura usten dugu haiengan. Ez, ardura da gizartearengan, administrazioena. Orduan, egia da jartzen badira arauak, legeak, jartzen publizitatea arautzen bada, agian jaitsi daiteke ludopatia kopurua. Desagertu ez, baina agian jaitsi daiteke, eta jendeak agian ikasi dezake jolastera modu egokian, eta hori bai, uste dut. Baina baldin bada, baina administrazioak hartzen badu ardura hori, zeren bestela da oso zaila. Bueno, ez dakit zerbait faltatu izan zaizun gehitzeko, ala besterik gabe bukatuko dugun hemen, elkarrizketa? Bueno, elkarteari buruz, egia da gustatuko litzaidakela esatea, Aralara elkartea da laguntza elkarte bat. Orduan, arazoa izan duten pertsona, egon dira elkartean, errehabilitatu dira, eta hangeratu dira laguntzeko arazoa duten bertxe pertsonei. Eta niretzako hori da elkartean dugun baliorik handiena. Dira pertsona batzuk hortik pasa direnak, eta harrera egiten dietela arazoa duten pertsonei. Orduan, pertsona bat etortzen denean, ez dakiela oraindik arazoa duenik, edo arazoa duela eta dago oso urduri ezin duelako arazoari aurre egin. Eta bapatean topatzen denean pertsona batekin esaten diona. Eske ulertzen dizut benetan, porque ni psikologo bezala ulertu aldiot, baina eske beste pertsonak, hortik pasa duen pertsona bat ulertzen du... Jaro, bizi izan du. Bizi izan du. Eta gainera, esaten dio, eta ni hor nengoen, eta errekuperatu naiz. Eske hori iruditzen zait, orduan, bai gaudela hor profesionalak, baina monitoreak bolondresi gabe ezingo genuke deus egin. Itxaropena ez, ematen diete ere? Bai, itxaropena, bai, zeren daude momentu asko non zaila dela errehabilitazioaren prozesua oso zaila da. Gogoak, jokatzeko gogoak, hainbeste estimulu daudenez, ezin naiz joan partido bat ikustera, zeren dituta postuak ratu guztian, nahi dut hori saihestu, baina ari dira ratu guztian mezuak bidaltzen, orduan desmotibazioa handia da. Eta joatea astez ara, eta ikustea daudela pertsonak, daramatela 9 urte jokatu gabe, 5 urte jokatu gabe, eta lortu aldi izan dutela, itxaropen handia, bai. Oso ongi, mila esker, Maria, hona etortzeagatik, gai honi buruz hitz egitera oso interesgarria dela. Eta segi zuen lanarekin. Bale, mila esker. Aste hontako agenda errepasatzen bukatuko dugu.
Gaur eta bihar, Nafarroako Orkestra Sinfonikoak kontzertuak eskainiko ditu Baluarten arratsaldeko 8etan. Sarrerek 15 eta 30 euro bitartean balio dute. Bihar ere, Kondestableko Zibiboxean, Hartze Josean oroituz errezitaldi poetiko musikala egongo da euskaraz, Andoni Salamero, Michel Dukau eta Caroline Philipsen eskutik. Arratsaldeko 7:30 hasiko da eta sarrera librea izango da. Larunbatean, abenduaren 14ean, goazen 6.0 antzerkia egongo da Lizarrako Los Llanos zineman, eta sarrerek 11 euro balio dute. Egun berean, Navarrarenan, Marearen kontzertua egongo da gaueko 10:30 hasita, eta sarrerek 28 euroko prezioa dute. Larunbatean ere, arratsaldeko 6:30 Baluarten, El Circo de Don Nicanor antzerkia egongo da euskaraz, eta sarrerek 8 euro balio dute. Igandean, abenduaren 15ean, Atarrabiako abesbatzak kontzertua eskainiko du kulturetxean. Arratsaldeko 8 hasiko da eta sarrerek 3 euroko prezioa dute. Urtarrilaren 5 arte gainera, Nada debería fallar erakusketa dago Ziudadelan. Egunero arratsaldeko 6:30tik 8:30 sarrera librearekin. Urtarrilaren 7 arte ere, Gabonetako feria egongo da Zezen plazan. Eta urtarrilaren 12 arte, Spoke Wars erakusketa Baluarten 8 euroko sarrerarekin. Horretaz gain, gaur Willis Drummond taldeak Komedia Eskaleko elkarren arratsaldeko 6:30 bere diska berria aurkeztuko du modu akustikoan. Eta hori dela eta haien bideoklip batekin utziko zaituztegu orain. Mila esker eta ongi izan. Zeroa ustu zuloa betetzeko, zuloa sakondu bankuak salbatzeko, eta dena hasi berriro. Hitzak ta ekintzak ta kasik markoak, haien mundu kondenatua salbatzeko. Espezie, itxasoa malko utxabilaka daiteke, milaka hizkuntza hiltzea lirateke, nola itzuriko dibertsitate. Antoan ta besteen eskuak ta begiak, suizidatu diren langile altxatuak, Mediterraneoan urperatuak errekuperatu ezinak. Behin desagertua betiko galdua, itzaltzen